Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Etxebizitzaren arazoa larrialdi bihurtu da aspaldian, soldaten gero eta zati handiagoak bideratu behar dira etxebizitza beharrei erantzuteko, eta etxebizitzara sarbide izatea gaur egun pribilegiatu batzuren esku geratu da. Etxebizitzaren arazoa gainera, ez da soilik etxebizitzaren arazoa. Etxebizitzarako sarbidea ukatua edo baldintzatua izateak pertsonen bizitza dimentsio guztiak zeharkatzen ditu. Eta ondorio sozial eta ekonomiko sakonak ekartzen ditu. Bizi segurtasuna izateko, oinarrizko baldintza da etxebizitza, eta noski gauza dauden bezala, etxebizitza arazo sozialen artean lehenengo lerroan dago kokatuta. Kezkak maila historikoa lortu du gure artean. Azken soziometroaren arabera, etxebizitza da gaur egun Euskal Herritarren 47%-ren kezka nagusia. Eta zer esan zarautzen? Ziur esan dezakegu kopuru horretatik gora egiten duela zarauztarren kezkak. Zergatik esaten dugu hori hain ziur? Hainbat eta hainbat zarauztarrek herritik kanpora joan behar izaten dutelako bizitzera, hemen ezinezkoa delako etxebizitza batetara sartzea, ez alokairuan eta ez erosita ere. Lehengoz astean bertan irakurri genuen, oraindik ere hainbeste inpaktu egiten digun albistea, Zarauz dela Espainiar penintsula osoko etxebizitza garestiena duen herria. Ez Marbella eta ez besterik, Zarautz. Hau ez da bapatean besterik gabe gertatu den gauza bat, egiturazkoa da, hamarkadaz hamarkada gobernuaren lidergo faltak eta merkatuaren logikak etxebizitzaren arazoa larriagotu egin du eta sistema honek porrot egin du dudarik gabe, beraz, norabide aldaketa handi bat behar dugu ahalik eta azkarren. Zein norabidetan? EH Bilduk ez Zarautzen bakarrik, Euskal Herri osoan dakagun erronka erraldoi honei aurre egiteko eraldaketa programa zabal bat landu du. Aldaketa hori norabideko proposamen bat. Aurreko astean bertan aurkeztu genuen publikoki eta 3 ildo nagusitan edo 3 ardatz nagusitan banatzen da. Bat, merkatua interbenitu beharra dago, etxebizitza merkatu libreak huts egin du eta prezioa mugatzeko ezinbestekoa da eskuhartze publikoa egitea. 2, etxebizitzaren izaera soziala errealitate bihurtu behar da, ezin dugu normalizatu etxerik gabeko etxerik ez duen jendea egotea, eta gauzak dauden bezala, horretarako ezin ditugu onartu ere jenderik gabeko etxeak. Beraz, etxe hutsak mobilizatzea ezinbestekoa da. Eta 3, alokarizko parke publikoa sustatu behar da. Prezioak egonkortzeko ezinbestekoa da. Jaistea lortze baden bada, hobe, baina horretarako alokarizko parke publiko sendoa behar da. Eta proposamen honek, naiz eta 3 ardatz nagusi izan, jarduera lerro zehatzak ditu. Etxebizitzaren arazoari aurre egiteko hainbat neurri aldi berean aktibatu behar baitira. Zarautz ere ekar daitezke jarduera hauek bide batez. Horregatik ari gara gaur agerraldi hau egiten. Zarautz da Euskal Herriko metro karraturik garestiena duen herria, eta EH Bilduk baditu proposamenak arazo handi eta larri horri aurre egiteko. Garbi dagoena da, Zarautzen etxe merke eta iraunkorrak behar ditugula. Eta etxe horietako batzuk eraikoz lortu daitezke, baina hori ez da bide bakarra. Etxebizitza merke eta iraunkorreta bideratu daitezken etxe batzuk jada eraikita daude. Gertatzen dena da, ez zaiela etxebizitza erabilera bat ematen. Zarauzko azken datua begiratuta, 2023ko datuak dira hauek, 907 etxebizitza huts ditugu. 2423 bigarren etxebizitzak dira, eta 170 etxebizitza turistiko. Eta beste hainbat jarduera ekonomikotara bideratzen ditugun etxeak ere baditugu. Dentistak, fisioterapeutak. Hau da, 3500 bat etxe bizitza inguru ditugu. Eta horiek jaso eta etxebizitza merke eta iraunkorrak izatera bideratu behar ditugula argi daukagu. Eta lehen etxebizitza erabilera bideratzea lortu behar da hauek guztiak. Eta horretarako badago zer egina. Etxebizitza internetu egin behar da, eta ez dago beste modurik. Aipatutako 3 ardatz horietako bat merkatuari mugak jartzea zuzenduta dago. Eta horretarako lehen pausua badakigu zein den. Behin eta berriz esaten ari gara. Aurrera eta atzera ibili gara mozio honekin. Plenoak hitz egin zuen, prentsan atera gara, sare sozialetan. Hau da, Zarautz gune tentsionatu izendatu behar da. Eta Zarauzko udal gobernuak oraindik ez du pausorik eman horretarako. Esan dute ez dela beraien lehentasuna. Eta zeintzurik ez izateaz gain, Zarauztarren errespetu falta bat ere bada hau.
Mozio bat onartu genuen, PSE eta EH Bilduren aldeko bozkekin, eta PNVek beste alde batera begiratzen jarraitzen du. Ez dugu ulertzen, eta honek neurri batzuk hartzera ahalbideratuko gintuzke. Besteak beste, alokairuari mugak jartzera. Bigarrena, merkatuari mugak jartzeaz gain, dagoen etxebizitza parkea aktibatzera bideratutako neurriak hartu behar direla badakigu. Etxebizitza hutsak mobilizatzea ezinbestekoa da. Eta indarrak horretara bideratzen badira hori posible da. Hor daukagu Azpeitiko adibidea. Kanona aplikatzeko aukera baliatuz prozesu oso bat ari da martxan jartzen, eta ez da kanona aplikatzea helburua. Helburua etxebizitza hutsak merkaturatzea da. Azpeitian etxejabe bakoitzarekin bildu eta aukera emantzaile aukera ezberdinak landu dituzte. Hone bakarrik jendea mentalizatu egiten du eta etxebizitzak mugimenduan hasten dira. Bigarrena, etxebizitza turistoak bizitzeko izan behar dutela garbi daukagu. Etxebizitza bakoitzak ohiko etxebizitza bat gutxiago suposatzen du. Momentuz moratorio batean gaude eta baimen gehiago ezin dira eman, baina moratorio horrek epe muga bat du. Bitartean ez bada neurririk hartzen, ez dakigu zer gertatuko den. Jarduera ekonomikoak dauden etxebizitzak ohiko etxebizitza bihurtu behar ditugu. Badira etxeetan kokatuta dauden beste jarduera ekonomiko batzuk. Ezagutzen ditugu fisioterapeutak, dentistak, abokatuak. Horiek ere etxe bizitza ohiko bihurtzea da helburua. Beraiekin lanketa bat egin eta lokal komertzialetara jeistea. Etxebizitza horiek berriz esan da ohiko etxebizitza bihurtzeko. Eraikita dagoen birdibertsifikazioa egin behar da. Bizitza unitateak gero eta txikiagoak dira eta etxe handi asko daude Zarautzen. Segregazioak baimendu ez ezik, segregazio horiek ere bultzatu egin beharko lirateke. Horretarako moduak badaude. Eta hirugarren ardatza, azpiegitura publikoa eraikitzera bideratu dago. Alokairu publikoa sustatzea eta bizikidetza eredu anitzak daudela aitortzea. Egia etxebizitzak eraiki direla Zarautzen. Auzo berri osoa daukagu, baina behar dugun eraikuntza ez da edozein motatakoa. Etxebizitza merkea eta iraunkorra izan behar du. Eta gaur-gaurkoz hori alokairuzko etxebizitza soziala da. Eta mota honetako zerbait egin da, baina oso gutxi gure ustez Zarautzen. Zarautzen 2015-etik 673 etxebizitza libre egin dira. Eta 671 babes ezberdinetakoak. Horietatik alokairura 177 bakarrik bideratu dira. Eta beste hainbat eraiki ere Zarautzen eta Euskal Herriko etxebizitza garestiena daukan herria da. Honek argi eta garbi adierazten du eraikitza bakarrik ez dela soluzioa. Eta ez dela nahikoa. Aurrez esan ditugun neurriak hartu egin behar direla, eta eraikitzen etxebizitza ereduari asko erreparatu behar diogula. Bestetik, badaude Zarautzen esploratu ere egin ez diren eraikitzeko beste eredu batzuk ere, modu kooperatiboan, bizitoko ezberdinak, horiek ez dira aztertu ere, eta aztertzeaz gain sustatu egin behar direla uste dugu. Etxebizitza ez da merkantzia, eskubide bat da. Hezkuntza edo osasuna bezala, inork ez du zalantzan jartzen, haur guztiak eskola bat izateko eskubidea dutenik. Ez dugu zalantzan jartzen denok dugun eskubidea gaixotu eta ospital batera joateko. Zergatik ez etxebizitzarekin berdin? Guk epe luzeko helburu argia daukagu, etxebizitza eskubidea unibertsala bihurtzea. Ez paperean, errealitatean baizik.